Kaixo, egun on guztioi. Bueno, lehenengo gauza nik egingo dudana izango da Tokieder ikastolako egoeraren historia pixka bat kontatzea. 80. hamarkadan Arabako Aldundiak Gasteizko ikastolen sorrera bultzatu zuen. Garai hartakoa dira Gasteizko ikastola publiko guztiak, Barrutia, Arantzabela, Bendaño, Adurtza, Odonapraiz eta Tokieder ikastola. Ikasbidea ikastola zertxo lehenago hasi zen. Hastapenak antzekoak izan ziren, baina Tokieder ikastolako guraso talde batek D-eredua ikasle erdaldunentzat bultzatu nahi zuen. Hasieran borroka handiak izan zituzten, baina beraien proiektua aurrera eramatea lortu zuten. Gaur egun oso normalizatuta dagoen eredua da, bere momentuan oso gauza konplexua izan zen. Administrazioak ez zuelako D-eredua onartzen, inguru euskaldunetan, eta hala ere amaizkuntza gaztelania zuten. Umeak euskalduntzea posible zela pentsatzen zuten guraso talde horrek, eta aurrera jo zuten. Euskararekiko bere kontzientzia oso handia zen. Gehienak urteak pasa hala euskara ikasi zuten, gurasoek. Proiektu honetan oso garbi zeukaten hainbat gauza. Gaur egun funtseskoa direnak guretzat, baina bere momentuan iraultza antzeko bat suposatu zutenak. Langile guztiak euskaldunak izan behar zirela, irakasleen militantzia, gurasoen partaidetza eta implikazioa, udalekuak eta ekintza osagarri guztiak euskara soilean egitea, eta euskararekiko oso jarrera baikorra izatea. Denborak arrazoia eman die eta antzeko plangintza aurrera eramaten da gaur egun alden neurrian ikastetxe askotan. 80. hamarkadan hasieran Gasteiz zonifikatu zen eta orduan hasten dira arazoak ikastola betetzeko. Ordura arte Gasteiz osotik datoz ikasleak, 6-7 autobusetan. Euskararekiko kontzientzia handia zuten familiak ziren eta sutsu hartzen zuten parte ikastolako asanbladatan. Zonifikazioarekin arazoak datoz, ezin dute Gasteiz osoko ikasleak etorri, eta Lakoa Bizkarra auzoa oraindik eraiki gabe dago. Inguruan ez dago biztanlerik, eta bakarrik garraio eskubidea duten aurrak eta beraien anai-arrebak etor daitezke ikastolara. Ikastola hau kokatzen da Lakuan, Eusko Jaurlaritzaren inguruan, antxe, urrutin. Sortu zenean ez zegoen ezer, Gorbeia ikusten zen. Ikasle gutxirekin gelditu ginen momentu hartan. Garai hartan ere iritsi ginen ikastolara lehenengo irakasle behin betikoak eta irakasleria eta guraso juntakiden arteko desadostasunak areagotu egiten dira. Euskararen trataeran inguruan ados bagaude ere ikastolako antolaketan eta kudeatzeko moduan desadostasun nabarmenak daude. 85. urtearen inguruan irakasleok ikastolaren ardura hartzen dugu eta eredu horren gauza onak mantenduz ikastola aurrera ateratzen dugu. Mantentzen dugu euskararekiko filosofia bera, gustura gaude ditugun maitzekin, gure ikasleek euskaraz egiten dute oso proportzio handian, jolastokietan, autobusetan, geltokietan eta abar. Garai horretan, administrazioaren partetik ez dugu jasotzen inongo laguntzarik ikastola aurrera ateratzeko. Momentu batean, administrazioak ikastolari izen aldatzea proposatzen digu ere. Urte horietan, udaletxeak hartzen du bere gain, atezaina eta garbitzaileak, eta agertzen dira lehenengo arazoak. Langile erdaldunak bidaltzen dute. Momentu hartan geunden hauteskunde garaian, Unidad Alabesak bazeukan funtzio publikoak, hemen Gasteizko udaletxean, eta orduan erabakitzen du langile erdaldunak bidaltzea. 4 hilabeteko borroka izan ondoren, atazainaren lanak zuzendaritza taldekoek eginez, lortzen da ordezkaritzarekin aurreko ikasturtean adostutako hitza betetzea eta azkenean atezain euskalduna bidaltzen dute. Bitartean, Lakoa Bizkarra auzoa iraikitzen ari da, bertako ikasleak hasten dira hurbiltzen eta poliki-poliki auzoko ikastola bihurtzen da. Gaur egun 3 lerroko ikastola da, eta 600 ikasle baino gehiago dauzkagu. Zer aldatu da azken 15 urte hauetan Ulibarri sortu zenetik?
Ulibarri proiektuan sartu ginen hasieratik eta hor jarraitzen dugu gora bera batzukin. Batzutan gogo gehiagorekin, beste batzutan gutxiagorekin, baina hortxe jarraitzen dugu. Beste eskolekin elkartzean konturatu ginen, guretzat oso normalak ziren gauza batzuk beste lekutan ez zirela egiten. Guk bagenuen garai hartan dokumentazio guztia euskeraz, urteko plana, aja, urteko memoria, kurrikuluna, gauza guztiak. Ikastola kontseiluan, naiz eta goraso erdaldunak egon, beraien artean moldatzen ziren euskaldunak dokumentu horietan onartu behar ziren gauzak, bestei komentatzeko eta azaltzeko, eta euskeraz onartzen ziren gauzak. Euskara kanpainak duela 20 urte bezala, egiten ditugu, ez bardinak, baina behar diren aldaketak sortu ditugu, hala ere ez dugu lortzen jolasaldian euskeraz egitea, ez da sarrera irteeretan ere ez. Hainbat momentutan geletan ere kostatzen zaigu. Denbora guztia euskeraz egin dezaten. Horretan asko galdu da. Lehengo familiak eta oraingoak oso desberdina dira, euskararekiko jarreran behintzat. Egun Tokiedera auzoko ikastola da eta familien kezka ez da euskara. Orain oso normala da mama, papa eta elkole eta horrelako gauzak entzutea. Duela 15 urte hori pentsa ezina zen. Langilei dagokionez, naiz eta irakasleria guztia beti bezala euskalduna izan eta giroa guztiz euskalduna izan, udaletxearen menpe dauden langile gehienak erdaldunak dira, gaur egun. Atezainak euskalduna dira, baina bajak edo baimenak dutenean, saiatzen dira atezain erdaldunak bidaltzen aldiro. Eta ea kasualitatez onartzen dugun eta amorea ematen dugun. Garbitzaileak gehienak erdalduna dira. Ekintza osagarri guztiak eta orduzkanpoko ekintza guztiak euskeraz egiten ditugu. Duela 20 urte, Gasteizkoa gogoratuko duzue, borroka handia izan genuen, beste ikastolekin batera, erakundeek antolatzen zituzten ekintzak gutxienez elebidunak izateko. Behin baino gehiagotan, adibidez, izotz gaineko irristaketara joan ginen, ikasleekin eta begirale guztiak erdaldunak direla ikusita, gelara bueltatu, eta parte hartu gabe eta ikasleen frustrazioa aguantatu behar izan genuen, baina tinko mantendu behar genuen gutxienez ekintza horiek euskeraz eskaintzeko. Gaur egun eskaintzen dute asko. Ulibarrin eta normalkuntzan egotea oso interesgarria da puntu askotan. Plangintza bat adostu behar dugu. Aukera ematen du gogoeta egiteko eta adostasunetara iristeko irizpideak eta estrategiak finkatuz. Etorri berria diren irakaslei gure proiektuaren berri errezago transmititu egiten dugu. Eta antolatzen ditugun ekintzak bereganatzeko lagungarria da ere. Hortxe sartuta gaude, hor daukagu eta horratzean daude eta gauza hauek egiten ditugu. Beti bezala, Euskara Batzordea da lan guzti hau aurrera ateratzeko ardatz nagusia. Astero biltzen da, urteko plangintzan adostua dinamizatzeko, ordutegi barruan, ikasketa buruarekin, normalkuntzako teknikoa, ziklo bakoitzeko arduradun bat. Hor barkatu antolatzen ditugu, kanpaina, jaiak eta proposamen berriak euskararen erabilera bultzatzeko. Astero, ere informazio hori zikloetara pasatzen da, asteko bileran. Horrela, irakasleen ezagutza eta partaidetza bultzatzen dugu. Euskarari dagokionez ez dira lortzen garai hartako emaitzak, duela 18-20 urteko emaitzak. Gizartea asko aldatu da, ikastolako gurasoen ehuneko handi batek ez du euskararekiko inplikazio handia erakusten, instituzioen laguntza eskasa da, eta irakasleriaren aldetik nekea eta mugara iritsi garela ikustea dira arrisku handienak momentu honetan. Hala ere, gaur egun ilusioa eta gogoak mantentzen ditugu. Esan beharra dago, irakasle gazte asko ilusio handiz eta arlo honetan lan egiteko gogoz datozela eta gure aldetik ilusio hori guztiei transmititu nahi dizuegu ere.